Maiatzaren lehen honetan salatu nahi duguna da, lehendabiziko gauza da, pobretze fasi bat bizi ari garela, eta hori gertatzen ari den bitartean ikusten dugu nola bankuek, enpresa energetikoek eta enpresa banatzaileak beraien irabaziak biderkatzen dituztera. Eta hori ez da kasualitatea, horren erroduna da neoliberalismoak instituzioek dominatzen dituztelako. Eta instituzioen artean baitare kokatzen da Nafarroako gobernua. Nafarroako gobernua batetik erabakitzen du bere aurrekontuak superabitarekin bukatzea Nafarroako behar sozialak asetu baino lehen, eta bestetik erreforma fiskal bat egitari uko egiten dio. Sindikatuaren txat, maiatzaren lehendabiziko honetan, hiru aldarrikapen nagusiak. Soldata, pentsioak, soldatak eta zerbitzu publikoak. Estenatoki horretan, honetan sindikatuaren papera langile antolatzea da. Elaren ustez, lorpen sindikalak ez dira etorriko ez elkarrizketa sozialetik, ez da ere errentaitun batetik, baizik eta konfrontaziotik. Eta konfrontaziorako ela sindikatua dauzka bi oinarri dela gure independentzia alderdi politikoekiko eta gure erresistentzia kutza, eta bi oinarri horiek etorkizunera begira ahalbidetu beharko dute aberastasuna banaketa modu justu batean egitea. Aldarrikatzen du Nafarroa ondo dagoela, baina esan behar dugu langileen erdia egoera prekarioan bizi dela egun Nafarroan. Eta ez dagoela gobernua patronala interpelatzeko, eta ez dagoela gobernua bestelako politikak egiteko, eta atea itxi diola bestelako politika fiskala egiteari. Eta amaitzeko dei berezi bat egiten diogu maiatzaren lehen hontan langileriari, eta esaten dioguna da borrokarako eta antolakuntzarako indarra egin behar dugula. Gure lan baldintzak eta politika eraldatzaileak eta neuri eraldatzaileak ezarriko ditugu baldin eta indartzu garen lan zentroetan eta ere kaletan. Hortaz, denok kalera bestelako mundu bat, beste mundu bat behar dugulako. Erdin,